Eta bea John Kendall. Bai. Newcastleko dantzari bat. Bueno, lortu nahi genuna duo honekin zan bi gorputzen arteko oreka lortzea. Eta ordun hori nola lortu genezakeen edo ze modu dauden oreka hori mantentzeko. Hasi ginen puntu batetik non bea etzan gizona eta ni emakumea, baizik eta bi gorputz neutro. Eta nahi genuna lortu zan bion arteko oreka eta biok geundela puntu berdinean eta hortikan nola jun genezakeen biok batera, non baitera. Dantzagunean gehien landu duguna da arriskoa izan da. Ze, bueno, gu eginean ja duoa lantzen eta gehatzen zen zerbait nahiko konbentzionala edo erresa. Ordu nortikan atera nahi genuen eta bata bestea ikusikat nola bere lekutikan atera eta lurrean hori barba ginean, lurrea erori ez, baina puntu horretara jatu nahi genuen non beti arriskoa hor dago. Bueno, gu prozesu hau Kopenhagen hasi ginean ingenun lehenengo astea izan zen improvisazioak egitea. Ez da, improvisazio horren barruan, lehenengo ideia horrekin, oreka mantentzeko ideiarekin, egon ginean orduak eta orduak. Orduan, egiteko orduan ez ginean hasten pentsatzen, venga, ze pausu egingo dugu edo ze koreografia lortu nahi genuen, pilua bidez ez dugu inoiz erabiltzen, ez da zerbait kanporaka egiten duguna, baizik eta gure artean nola sentitzen dugun eta ze sentitu nahi dugun edo ze nahi dugun besteari egin koreografian pentsatu baino. I think so. I think we were trying to not make a piece which was just like a series of movements or a series of steps to an audience, you know what I mean, like a set bit of choreography. We were trying not to make that. We were trying to explore through our improvisation and then delve, and then the choreography would come instead of okay, here's a routine. Bueno, uste dugu oreka horri desorekaren barruan aurkitu dugula. Ze denbora guztian aigea saiatzen bestea bere egetik kanpo egotea. Orduan bion arteko joko bat da azken finean, ezta? Eta, lehen gona adibidez etorri zen, jendea etorri dago feedback ematea etorrela, eta esan ziguten nola ikuste zen nahiz eta bata besteari bere lekutikan kendu bezala egin, batzut biok leku berdinera joaten garela. Nahiz eta bakoitzatez horrekan egon bion artean horreka dago. Bueno, gauza da, gure kasuan musika ez dela gure gainean dagoen zerbait, baizik eta ambiente bat osatzen duela gehien bat.